Ongi etorri Gazteriaren foru erakundera. Guk Udaraba antolatzen dugu. Os damos la bienvenida al Instituto Foral de la Juventud. Nosotros organizamos Udaraba. Udaraba 7 eta 17 urte bitarteko haur, nerabe eta gazteentzako udalekuen kanpaina da. Udarabak bi programa ditu: Udalekuak 7 eta 13 urte bitarteko haurrentzat eta Gazte Bidaiak 14 eta 17 urte bitarteko gazteentzat. Udaraba es la campaña de colonias de verano para infancia, adolescencia y juventud alavesa de entre 7 y 17 años. A su vez, está formada por dos programas: Udalekuak para niños y niñas de 7 a 13 años y Gazte Bidaiak para jóvenes de 14 a 17 años. Zozketa honek eskabideei erantzuteko hurrenkera zehazten du. Horrek esan nahi du programa bakoitzaren zozketan ateratzen den lehenengo zenbakia izango dela zure adinerako eskuragarri dagoen eskaintza osoaren artean aukeratu ahal izango duzun eskabidea. Plazak erreserbatzeko lehen hitzordua, zozketaren lehen zenbakiari dagokiona, maiatzaren 5ean goizeko 8etan hasiko da plaza aukeratuz. Hortik aurrera, 5 minutu ero, zenbaki berri bat sartuko da sisteman, plazak aukeratzeko. Plazen erreserba korrelatiboa ez izatea eta zoriaren araberakoa izatea denez, gure helburua, 3 eta 9 arteko kadentzia zenbaki bat lortuko dugu. Bi programetarako komuna izen emateen arteko jauzia zehaztuko duena. Este sorteo determina el orden por el cual van a ser atendidas las solicitudes. Esto quiere decir que el primer número resultante en el sorteo de cada programa será la solicitud que podrá elegir entre toda la oferta disponible para su edad. La primera cita para reserva de plazas, correspondiente al primer número del sorteo, empezará eligiendo plaza a las 8:10 del día 5 de mayo y cada 5 minutos entrará un nuevo número al sistema para elegir sus plazas. Como nuestro objetivo es que la reserva de plazas no sea correlativa y que responda totalmente al azar, obtendremos un número de cadencia entre el 3 y el 9, común para los dos programas, que determinará el salto entre las inscripciones. Jarraian, Udaraba 2025eko zozketa egingo dugu. A continuación, vamos a hacer el sorteo de Udaraba 2025, 2025. Aurten 1727 izen emate egin dira udalekuetako kanpainan, programan, barkatu. Eta horietan, 3684 haurrek eman dute izena. Beraientzako bi mila, osea, barkatu, 1738 plaza ditugu. Este año se han realizado 1.727 inscripciones en Udalekuak, en las que hay inscritos 3.684 niños y niñas. Para ellos disponemos de 1.738 plazas. Aurten, bestalde, aurten 782 izen emate egin dira gazte bidaietan. Eta 1644 gaztek eman dute izena. Beraientzako ditugu 513 plaza. Este año se han realizado 782 inscripciones en Gazte Bidaiak, en las que hay inscritos y inscritas 1.644 personas jóvenes. Disponemos de 513 plazas para todos ellos y ellas. Orain aterako dugu, kadentzia zenbakia komuna dala bi programetarako. Ahora sacaremos el número de cadencia que será común para los dos programas. Zazpi, el 7. Orain egingo dugu udalekuetako kanpainaren, programaren barkatu, zozketa. Orduan aterako dugu, zenbaki bat. El 78, 78. ¿Vale? Ese es el, hori da lehenengo zenbakia aukeratzeko udalekuetako programan. Ese es el primer número en elegir, plaza en el programa de udalekuak. Eta orain egiten dugu, gazte bidaietako zozketa. Ateratzen dugu zenbakia, eta da, 524, 524. Hori da lehenengo zenbakia aukeratzeko, gazte bidaietan, ¿vale? Ese es el, la primera, el primer, El primer número en elegir plaza en la campaña, en el programa de Gazte Bidaiak. Gogoratzen dizuegu plazak erreserbatzeko lehen hitzordua zozketaren lehen zenbakiari dagokiona. Maiatzaren 5ean goizeko 8etan hasiko da plaza aukeratuz. Hortik aurrera 2 minutuero zenbaki berri bat sartuko da sisteman plaza aukeratzeko. Os recordamos que este sorteo determina el orden por el cual van a ser atendidas las solicitudes. Esto quiere decir que el primer número resultante en el sorteo de cada programa será la solicitud que podrá elegir entre toda la oferta disponible para su edad. Bai. Espero dugu zorte izatea, eta berehala, jarriko dugu gure web orrian ere, zozketaren emaitzak, bale? Eta hor ikusiko duzue ze egunean tokatu zaizue, plaza aukeratzea. Enseguida colgaremos en nuestra página web, a lo largo de esta mañana, los resultados del sorteo, de tal forma que todos y todas vosotras podráis ver el día y hora que se os ha asignado para escoger plaza para vuestro hijo o hija en la campaña de Udaraba. Eskerrik asko guztioi y esperamos que os haya gustado este sistema de hacer el sorteo y hasta el año que viene. Mila esker.